Kaixo, egunon guztioi. Gaur txiotesia lehiaketaren 7. edizioa aurkeztuko dugu, eta horretarako mahai honen bueltan, batetik Zurine Etxanobe Solaguren, txiotesia lehiaketako koordinatzailea, eta ni neu, Ainhoa Latatu Nuñez, Ikergazte Kongresuko koordinatzailea arituko gara. Beraz gaur, txiotesi lehiaketa, hau da ikertzaile gazte euskaldunei zuzendutako egitasmoa sarean. Ikerketa zientifikoak gure inguruko errealitatea ezagutzeko, interpretatzeko, zein eraldatzeko ezinbesteko tresna den neurrian, ikertzaile euskaldunek egiten duten lana balioan jarri eta errekonozitzeko beharra dugula uste dugu ueun. Bide horretatik ikertzaile gazteek egiten duten lana, ikertzaile gazteak gure harrobia izateaz gain egiten duten lana, euskaraz egiteak eta dibulgatzeak ere bere biziko garrantzia duela uste dugu. Bi arrazoirengatik batez ere. Batetik mundu ikuskera eta begirada hori ere gertu-gertukoa izan behar duelako, eta bestetik ere euskarazko produkzioa sustatzeko edo aberasteko ere. Eta bide horretatik ere ueuk akuilu eta plaza izan nahi du ikertzaileen belaunaldi berri horrentzat eta ezain berrientzat ere. Azkenean adin guztietako ikertzaileak biltzen garelako honen bueltan. UEU orain dela ja 12 urte, hasi zen ikertzaile euskaldun gaztei ikusgarritasuna ematen, eta 2013 urtean izan zen txiotesia lehiaketako lehen edizioa. 7. edizioa aurkezten dugula esan dut, eta aurreko edizio guztietan 354 ikertzailek parte hartu dute. 2015ean bestalde ikertzaile gazteen lehen kongresua antolatu genuen ere Durangon, 5 edizio bete ditugu, eta edizio bakoitzean 200 ikertzaile euskaldun baino gehiago bildu izan gara. Horretaz gain eta UEU beti ikasten eta beti proposamen berriak sortzen dituen neurrian, azken urteotan beste zenbait proposamen ere martxan jarri ditugu. Adibidez, barredromoa, ekitaldi zientifiko humoristikoa izan da horietako bat, akademiatik plazara egitasmoa baita ere, beste hurbiltasun batetik ere ikertzaile gazteek euren lana eta beste hartzaile mota batzuei hurbiltzeko, ikerlari bideopodcasta ere ekoizten hasi gara, ikertzaileek dauzkaten behar, amets, zalantza eta bide emoteko lango formato batean, eta hau gutxi balitz, azkenengo 10 urte hauetan, ikertzaile gazteekin lanean ari garen azken 10 urte hauetan, 200 ikertzaile baino gehiago elkarrizketatu ditugu, eta horrek erakusten du nolabait ere, ikerketaren gaiak ere, ze dibertsuak diren, ze mamitsuak diren, eta ze beharrezkoak diren. Beraz, esan dezakegu UEU oso une gozoa bizitzen ari dela ikerketaren alorrean, aspalditik datorren eskakizun bat izan da, orain dela pare bat urte, zientziako, teknologiako eta berrikuntzako euskal agente izendatu gintuzten, eta horrek ere beste bide berri batzuk irekitzea ahalbidetu zuen, eta bestalde ere, aspalditik esan moduan, aspalditik ari ginen ikerketa egin gurean eta zelan egin gurean bueltak ematen, eta igez ikerketa batzordea ere martxan jarri genuen, purbet UEU-tik bultzatu nahi dugun ikerketa hori ere irudikatzeko asmoz. Beraz, askotariko proposamenak ditugu, orain eskuartean, ikertzaile gazteak ezagutzeko aukera pila bat, eta orain, esan bezala, aintzindari izan zen txiotesi horren 7. edizioko aurkezpenean. Eta, Zurinek kontatuko izkigu berrikuntza hainbat daude, batetik data, ikusten da beste data batzuetan ari garela, baina, beste zenbait daude. Beraz, nahi duzunean, Zurine? Eskerrik asko, Ainhoa. Ainhoak esan bezala, txiotesia lehiaketaren 7. edizioa aurkezten ari gara, eta maiatzaren 14an izango da, datorren aste artean.
Esan bezala, sare sozialetan egiten den lehiaketa bada, eta Euskal Ikertzaile Gazteei proposatzen diegun erronka da, beraien urteetako lan hori karaktere gutxi batzuetara edo ekartzea. 2013an egin genuen lehenengo edizioa eta zeintzuk izan diren helburuak, azken batean ikertzaile euskaldunei izena-bizena jartzea, egiten duten lana gizarteratzea, beraien arteko sarea sendotzea ere bai eta zientziaren divulgazioa euskaraz egitea ere bai noski. Aurten gainera, EHUko Kultura Zientifikoko katedrararen laguntza ere kolaborazioari izango dugu. Esan bezala, berrikuntzekin dator 7. edizioa, eta orain arte, isa Twitterretik parte hartzeko aukera bazegoen ere, bakarrik, aurten software librean oinarritutako Mastodon sare sozialetik ere parte hartzeko aukera emango dugu, sare sozial batetik edo bestetik. Ainhoa komentatu duen bezala, jatorri udazkenean kokatzen zen lehiaketa bat da, baina aurten udaberrira ekarri dugu, maiatzera. Ikergazte kongresua, 2 urterik behin antolatzen den kongresua da, maiatzean, eta ikergazte ez dagoen urte horretan ere, txiotesia ekarri nahi genuen data berdinetara, apur bat Euskal Ikertzaile Gazteen lerro horri jarraipena emateko. Eta azkenik, orain arte, txiotesia lehiaketa web kudeatzen zuen unibertsitatea.net ataritik zabaldu dugu, jarraitu dugu, deialdia hortik egin izan dugu, baina hemendik aurrera UEuren sare sozial orokorretatik egingo dugu. Horiek kontutan hartuta, txiotesia 7 egingo dugu maiatzaren 14an, eta ikertzaile gazteek parte hartu ahal izango dute, arau batzuk jarraituta. Argibide batzuk kontutan izan behar dira, bertan parte hartu ahal izateko. Horiek guztiak UEuren webgunean dituzue eskuragarri, txiotesia atalean, eta batzuk aipatzearren, jakizue aurtengo edizioa zuzenduta dagoela 2021 begiratu ingo dut badezpada. Hori da, 2021-etik 2024 bitartean tesia aurkeztu duten ikertzaileei eta gaur egun egiten ari direnei. Honez gain, txiotesia 7 traola jartzea, ezinbestekoa izango da, zuen parte hartzea guk sarean atzeman ahal izateko, euskaraz parte hartu behar da, txioak, mezuak zenbatu egin behar dira, eta kasu honetan, esan dugun bezala, sare sozial bitatik parte hartzeko aukera egongo da. Eta batetik edo bestetik parte hartu, desberdina izango da, sare sozial bakoitzak, mezu bakoitzan onartzen dituen karaktere kopuruak ere desberdinak direlako, beraz, begiratu oharrak, izan ere isa Twitterretik parte hartzen duenak 6 mezutan egin beharko du, Mastodonetik parte hartzen duenak berriz 3 mezutan, eta badaude beste argibide batzuk ere kontutan hartzekoak. Behin lehiaketa pasata, parte hartze guztiak bildu egingo ditugu, eta horri sendatuko dira, nortzuk izango diren 7. edizioko ikertzaile ulergarriena eta ikertzaile originalena. Eta horren ardura, horiek izendatzeko ardura izango dute 5 kidek osatutako epaimahaiak. Hauek izango dira aurtengo edizioko epaimahaia osatuta dugu dagoeneko, eta izango dira Bitor Alonso Fradua, bera da komunikazioan doktorea, eta EHUko Kultura Zientifikoko katedrako komunikazio arduraduna. Gainera, txiotesiko beste edizio batzuetako parte hartzaileare bada bera. Gero, Galder González Larrañaga, divulgatzailea, wikilaria eta gaur egun doktore gaia EHUko Filosofia Fakultatean. Maite Luengo Agirre ere gurekin izango dugu, bera artearen historian doktorea da, gaur egun UEuko talde eragileko kidea ere bada, eta txiotesiko parte hartzailea ere izandakoa. Laugarrenik, Jone Michelena Sánchez, bera biologia molekularrean eta biomedikuntzan doktorea da, eta Iker Baske ikertzailea da genetika, antropologia fisikoa eta animalien fisiologia sailean. Eta azkenik, Olatz Pere de Viñas Pregarralda, bera hizkuntzaren azterketan eta prozesamentuan doktorea da, eta bera ere txiotesiko parte hartzaile izandakoa. Beraien ardura izango da, 2 irabazleak izendatzea, eta horien berri emango dugu maiatzaren 30ean.
Aurrez aurreko saio antolatu dugu, sari banaketa Ibarren izango da, Markeskoa Jauregian arratsaldeko 6etan, eta bertan irabazleen berri emateaz gain, 3 hizlari gonbidatu ere izango ditugu. Beraiek dira Miren Iraeta Orbegozo, Oiane Mendizabal Sandoniz eta Sofia Marcos Basagoiti. Beraiek euskal pottoken jatorria eta ondarea aztertzen ari dira, disiplinarteko ikerlana elkarrekin egiten ari dira, eta beraien esperientzia ere bertan kontatuko digute. Eta hause oraingoz batxiotesia 7 buruz esan dezakedana, datorren asteartean izango dela gogorarazi, maiatzaren 14an, eta animatzen zaituztegu parte hartzera, eta hori, maiatzaren 14an, goizeko 9:00 gaueko 9:00 bitartean, zuen parte hartzeak espero ditugu. Eskerrik asko. Beste barik, eskertu arreta eta edozein zalantza baduzue, badakizue Zurinerekin, koordinatzailerekin edo nirekin edo gure komunikazio taldearekin badakazuela hitz egitea. Beste barik, egun ona pasa.